Gabonetako jaialdi honetara etortzeagatik. Eta, mimo askoz eta goxo prestatu ditugu zuentzako dantza batzuk, beraz, espero dugu zuen gustokoak izatea. Comentaba, buenos días a todos, muchas gracias por venir hoy a este día que es tan especial, el día que celebramos un poco la llegada de la Navidad. Hemos preparado muchos bailes, canciones para vosotros, esperamos que os gusten. Y orain nik uste dut olentzen hori deitu beharko diogula, ezta? Baina oso fuerte, Bai! Venga, bat, bi eta hiru! Olentzero hau pixkat lotan dago nik uste dut, pixkat fuertego deituko diogu, bat eta hiru! ¡Egunon! ¡Egunon bada! Baina, orain ere pipa horrekin olentzero. Heldu zazue. Ondo ala gaizki? Ondo ala oso ondo? Begira. A ver, lagunduko didazu bat ere Bai, begira, olentzero, eseri zeitez. Esan dit oso berandu etorri da. Baina, zertan ibili zehazu? Hain berandu iristeko. Ni lagunduko dizu pixka bat. Ai, zakua hemen utziko dugu. Landalan ibili gara. Landalan? Bai, Napoleon agernun apartatu. Herri ondako arazotako, apartamendu. Hiru guraso eparregitu dute, baina Napo kalean utzi behar izan du. Zikin, da bario mindirekin da bi. Eta zergatik ez duzu bat dutxan sartu den Napo ere goizean? Nola etorriko zan ba? Zurekin zikin. Lokatzetan? Lan David. Aste artean badakizue guk gaudan emango dula oparik eta... Opari bakarrik, Venga, opari bakarrik. Oso txintxoa dira. Ez Landalan ekarrik egingo atzik, gaur bene bateik gaur garbitzak aste artean zikitzeko. Ja, aste azken egingo du, eta horren urteari begira baina garbi ibiliko da urte dara, baina gaur zikintzea da gero garbitu behar izatea, gero zikindu da garbitzu lan gehiagi da. Baina, eta horra utzi dozue, ura da zanahoria pixkat, azenario pixkat utzi dozue. ez aztu, esan du Naporentzat, Ura eta azenario. Azenario? Eta nola, horrela pure eginda edo gordinik? Danetarik nahi dugu, que menua izango da etxe bakoitzan partikularra, guk ez dugu bezarri ezetik esaten, Gauna, bingo dugu. Gogoratu familiak Naporentzat, ura eta azenarioa. Hori da. Eta zuretzat? Gau haxieran, ardoa eta txungo izate hartu dugu, gero gaietak eta izena beharko ditugu. Vale, gaietak eta esnere bai. Eta kolakau ere gustatzen zait. Kolakau ere? Bai. Gaietakin? Ni ere ume izan dutzen bere gaia. Olentzero txiki ere izan dutzen. Begira olentzero. Hor daude, 5 urteiko nebre dituzu ardiak. Igual, jarriko ditugu dizbizplat. Bai, noski. Dizbizplat, etxoin. Eutxi pixka bat mikrofonoan. Dizdira jarriko ditugu. Hiru abesti egingo dituzue gaur? Bi. Bi abesti, baino bertso bat prestatu ditugu, Hau berria da, Usten, eske lan asko indel. Aurreko urtean ez duen bertsorik entzun. Gure bertsoa bestuko diogu olentzerori?
Jarri naiz gaur, zuek entzuteko prest. Asko saiatu dira. Niri koreografia gustatu zait asko, Bumearen egin dutenean. Bale, Mari Domingiz ibili zarete hizketan. Esateko penaz dagoela. Baina, bueno, berak lanean jarraitu behar zuela. Bestela, nork egingo zituen baloi, pampi, traktore guzti horiek. Baina, ikaragarria izan da. Denbora asko eman duzue? Hanbertsoa ikasten? Bai? Lan asko egin duzuen? Nabari da, Nabari da, oso polita. Eta orain bi kanta, ala? Bai, lehenengo... Elur maluta. Horregatik dauzkete horrelako polita. Ikusiko dezu zein ondo egingo dute. Elurrik egiten duen hortan. Elurrik egiten duen hortan.
egiten duzu euskera, gaztelania, inglesa, urruz! Urruz! Eta zera beste dugu urruz? Ikasturtean, bale. Hau suspense hau, Ja, prestatzen ari gara. Ondo gaudea. Ja, baina eskuzun benta On one night for Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own. More than you could ever know. They always told you. Baina, klaro, nik gaur honea lanera etorri nahi, zandereño. Ai, eta... Egia da, nik... Etxoin, lasa. Gauzak ekarri ditut eta gauzak damakizkit baserrera bueltan. Begira, oie, 5 urteko arduraduna, etorriko dira eskutitza zuri ematen. Claro, lanera nator, Claro. A ber, zu zara arduraduna. Izena? Ismael. A ber, Ismael. Irikuko dugu elkarrekin, zabalduko dugu eskutitza? Bai, a ber, lagundu jazu.
Zuzen gelatakoa zara. Bost urteko B, gelako. saiozu. Bost B. A ber, Ismael. Begira ze Hoi ba, gauzak eskatu. lagundu, Ismael, a ber, Lagunduko andereño. dizu. Begira, erakutsi ere gurasoi, a begira, Hemen andereño ere eskua ere. Eskutitza, a ber, elkarrekin irakurriko dugu, Ismael. Bai, a ber, zer dio honek? Olentzero maitea. Nor da Olentzero? Ni naiz. Ni naiz Olentzero, bale, a ber, niretzat eskutitza orduan, ez? Bale. Gelako neska mutilak gara. Bai? Bai. Eta oso txintxo portatu garenez, oso txintxo portatu zarete? Bai, seguro? Gurasoekin ondo? Aitona monekin ondo? Eta lagun eta andereñoekin? Oso txintxo geha, Vale, primera, Punta orduan. punta ondo, Gauza hauek ekartzea gustatuko litzaiguke. Maitasunez, zenbat zarete klasean? Lan handia dago hemen, Jusra, Udane, Irati. A ber, Ismael, zuk zer eskatu dudazu? Eta zer da hori? Benon. Benon bat, bai, eta zer da? Panpina, ala? Horako pare bat eskatu dizkidate ja, osea, que lasai, egongo da, bale? Oso ondo, Ismael. Eta, a ber, zuk zer eskatu didazu? Gabirena, hau ala? Zu zara, enara? Bai, eta, a ber, oikoa, hau handia da, Bueno, Napoli esango diot gozari gogorra egiteko. Bai, oso ondo. Ale, nik ere badaukat zuentzako zerbait, A ber, Ismael. Ismael. Oi, pixka bastaia dagoen, horrela, gora. Hala, behitu hau, jartzeko... Zugaitzak jartzeko badaukazu, Euskararen txantxangorria da, a ber. Bai, zugaitzak. Ostras! Hala! Mira, ze polita ere. Edotorea! Gurasoi. Zuaitza! Zugaitz polita. Begira. Hau konpletizo bat edo izan egiteko. Hau da, eguberreitan gustatuko zitzaiguna. A ber, zuk esatu zuen poltxo bat, piknik bat, hotxi bat, tamagotxiak, hauek bueltatu egitera, ala? Joa, daude, noiz edo noiz gauzak aldatzen dira, baina. Bai, badakit, que pasada. A ber, nea, zuk zer eskatu ez? Non da, hemen? Bubia, akazka esku daude eta... hemen dago, gazo horrena estia. Eukiko desordenatorik. Noski, bai. La Rosa, bubi, la Rosa bat? Vale, oso ondo. Bueno, zuek guztion... eskariak hartu ditut, poltsan sartuko ditugu eta Marino Minik eta biok jarraituko dugu lanean, hauek eta realizateko, bale? Gogoratu, goizun behar dezue 24 gauen oera, bale? Porque nik lan asko egin behar dut, bale? Egingo dugu elkarrekin besarkaldi bat, bai? Hemen gordeko dizut eskutitza, Olentzero, hementxe. Oso ondo. Bueno, mila esker abesti guztiagatik, Ez dugu esan, hori lau urteko gelakoa dira. Bai, bi abestera dator zara. Bi gabon kanta, Bi gabon kanta. Oso Hauek ere ondo ikasi dut. dantzatzeko freski ikusten Bai, ditu. beroketak egiten ari dira. Vale. Bueno, nahi duzu denean, hasi? Olentzero eta astoa. Astoa, Olentzero, traquetatik
egin dio. Bai, bestela ez du lanik. Salvo. I really liked it. It was very good. Bueno, esan beharra daukat, nahi eta izaro. Gaur izango dira. Polita dira bere txanoak, Oso politak dira, beraien barretu dituzte. Nire txapela tradizionale gira da. Bai. Datorren urtean edo horrelako bat ikateko. Bai, zindagi. A ver, elkarrekin ikutu dugu polita, bai izaro. A ver, lagun, lagun. A ver, tira. Orain, buelta bat Bai, barretu. ba. Hau handia da, Oso handia. Hau, Oso handia, ole. Egiptotik etorritako pergamino bat da. A ver, irakurriko dugu. Lau urteko umeak gara. Eta aurten, txintxo portatu garen. Txintxo portatu zarete? Oso txintxo. Oso txintxo. Handire nio gure zinuxu egin dugu. Dena jasotzen dute, asko ikasten dute. Vale. Eta margotu eta ondo. Bueno, primera. Koloreak ondo. Kolorea, Bai. zenbakiak Lukak ere. dio, etxeren bat eskatu duela, baina bukatuko dugu irakurtzen. Aurten txintxo portatu garenez, opari hauek ekartzea eskatu nahi dizugu. Eskerrik asko eta, bueno, moxu bat zuentzako ere. A ber, Izaro, zein da zurea? A ber, kontatzen dugu. Beitu, hemen dago. Hau, zer da? Panpin bat, Aurkitxoarekin. Bale. Eta ondokoa, beitu, indirak ere gauza antzeko bat eskatu du, ala? Bai? Bai. Modan Eta egon ondo portatu zara, indira? Bai? Bale. Eta zuk zer eskatu duzu? Menuko dala hori, Lukak eskatu du. Aiba, Lukak eskatu du porteria bezalako bat. Baina baloiarekin etxean, ez, ala? Kalean? Bai, kalean. Bale. Ba, bueno. Hugo, emaiozu eskutitza ere. Bat ekarri Ai, dugu. begira, Vale. Hugo ekarri du. Ahí ba. Idatzita. Ea, nik eutxiko dut. Hugo dio dela, Hugo Iturri Castillo. Daukat izena, aurten oso ondo portatu nahi. Ondo portatu zara, Hugo? Bai? Bale, eta horregatik eskatu nahi dizut, Patrulla Kaninaren autobusa. Patrulla Kanina, bueno, exito ikargarri dauka, Patrulla Kanina eta nenuak dira
izarrak gabon hauetan. Bueno, Hugo, sartu egingo dut nire zakuan. Bai, klasikoa eta gorena. Ez ahaztu, Vale, egingo dugu denok elkarrekin besarkada bat, bai? Ai, besarkatu. Hau gordeko dugu. Bale? Irakur dezan. Aimarre, saiozu zer nahi dezuzuk ere. Saiozu. Vale, jugo gara. Zuk ere jo, zuk ere Josue. Zuk eman dio, Venga, orain. Ni badokat zuentzat ere zerbait. A ver, overbookinga dago hemen. Zu nordin bezarkatu. Oi, txoine. Orain lagunduko dizut pixka bat. Olentzerok hemen ikatze egiten baina izate dira botatzen, A ver. Beitu, HH-lauko ikaslea. Hala, aldari hori emango dio. Zuek ere bezarkatu nahi. A ver, torri. Agian jonek ere bai. A ver, si falta la besarkan emateko. Asierrek eman diozu bezarkada. Oso ondo. Zati eman diozu eskua, olentzer hori. Eskun barren zuen, Oiga, vale, vamos zekoa. Zekoa. Zeko gehiagoa. Eta hauek, ere, bi kanta egingo dituzte. Bi kanta egingo dituzte. Bi gogo kanta. Susara, ni soy quien soy de ti. Te va a
Hirugarren maila. Hiru urtekoek eskutitza, bueno, esan behar dut asko gustatu zaidala azkenekoa, Klasikoetan nire gustukoena da, kulturena. Oiarrak beti olentzero ondoan, bakizu, kapura jartzen. Bueno, a ver. Hau zerra, zuen eskutitza? Bai. A ver, elkarrekin irekiko dugu. Ea, lagunduko dizute, begira, hemen daude, eskaera danak, Zuain forma hartu dute. Aiba. Oie, zuena da, baina behitu, mezua dago goian, a ver, elkarrekin irakurriko dugu mezua. Olentzero maitea, 3 urteko umeak gara. Bai, ikusten dut zuek txikiena zarete gaztena. Eta aurten, oso txintxoak izan garenez, opari hauek elkartzea eskatu nahi dizugu. Eskerrik asko eta musu handi doa. Zuetzat ere musu handi. A ber, orain. esan. Zer eskatu duango Mikelek? Gitarra! Mikelek gitarra eskatu du, bai! Venga, saiatuko gara ekartzen, Mikel? Eta Milanek? Milan. Zuk zer da hori, Milan? Hola, moto! Moto bat, egia da, urdina! Eta Zoe? A ber, Zoe. Eta zer da hori, Zoe? Patrulla kanina, esan dut nik lehen patrulla kanina, zeukela, sekula. Eta ber, Aitana, zu? Zer da hori? Playmobil, bat. Playmobil, Eta Landerre? A ber, Lander, esan. Zein da zurea? Hori? Eta zer da hori? Kotxe bat, furgoneta. Pau Patrol, hauek inglesez esaten dute. Pau Patrol, Patrulla kanina po, Milanek Spiderman. Spiderman bat. Eta Ane? A ber, Ane, esan. Hala! Bi txakurtxoa, ha? Bai? Eta zein izen jarriko duzu txakurrari bat? Jai, edo horrelako ematu. Bai. Eta Mara? Mara? Patrulla kanina, esan dut. Unai, zu? Unai musikaria da. Eta Daia? Daia? Eta Aila? Partu txiki dauden hor. Zuk, zein, esan. Eta Inarrek? Zein, horietatik zein? Gitarra, kotxea... Bai, gitarra, musikari izan nahi duzu. Musikaria. Gitarra, bateria bat... Bueno, egingo dugu elkarrekin besarka bat, eta gero opari bat emango duzu, bai? Venga, besarkatu. Kasu txikik, Ane, orain. Eba, besarka da, esparri. Hau nire pipa da, hau da helduentzat, ez da errebean. Txalo bera! Bai! Bai! Dicho, egingo dugu... Ane, rekin. Venga! Endugu zulekotik. Oso ondo! Ikasleak, gurasoak, aitona monak, lagunak... Danok, bai? Bale? Ba, bueno, nahi duzu berean. Gurasoak ikusteko. Venga, ánimo. Gero, maite, papa, egin barko dugu. Oso ondo laguno. Eskerrik asko, Eskerrik asko honen ondo abestu izanagatik, dantzen izanagatik, ingles asko ikasi, da ondo portatu.
nire zapatatxoak garbi zu etortzeko. 24 gauean, danok jungo gara etxera, familiarekin afaldu, zapatak garbitu, zenbat eta gehiago garbitu, orduan eta hobea, opari. Hala da. Zuaitz azpian jarri, eta gero, gogoratu, naporentzat eta biontzat utzitzazu zerbait. Guk gaur guztia egin behar dugu lanean, eta goxea izaten dugu. Orduan napok, ura eta zenarioa, eta nik denetari. Nik kolakaoa, esnea, ardorik ere, behar dugu txispa pixkat. Bale? Orduan, gogoratu 24an, egunera, aber norbaiti igandean loteria tokatzen zaion, eta orduan opariak izugarria diren. Baina, bueno, hemendik 4 egun barru, bale? Eta gogoratu, ondo portatu, zintzo ibili, eta lagun urmari besarkadak eman, bale? Eta 24an kalera joango gara, bestera, Bertan izango Zu izango zara, gu ikusten baita. Bai. Konbidatu egin gaute, goizean eta 12 jandera edo egingo dugu topa berriro, Zumarrako plazan, bai? Aber orduan napok, etorri nahi duen. Uste dut, marido mingi izango dela gurekin asteartean. Aber, sortea daukagun, bai? Gabon zoriontsua denoi, felices fiestas a todos.